eta txaloa, gitzar bat dugulako hemen. Bueno, Jon Plaza, hola, zemous? Gabon, Klau, oso ondo. Zemous? Oso ondo, oso pozik eta gustora hemen egoteagatik baita ere, etxera bueltatzeagatik eta zure aurrean egoteagatik. Eskerrik asko zuri etortzeagatik. Jon Plaza hola edo Joni Platz? Bueno, unibertsitate garaian jarri zidaten zizen hori. Nok eda nola? Lagun batek Erasmus Berlinen egin zuen. Bai. Ordura arte niri beti plazaolatik plaza, deitu izan zidaten, baina Berlinen plazak platz dira. Orduan nahi gabe, izen artistikoa ark sortu zidan, Joni Platz. Joni Platz. Aizu, astapenak, non izan ziren eta batek pentsatuko du telebista honetan. Tabernaria zan, zerbitzaria. Bai. Urretxun. Bai. Fox Tabernan. Bai. Fox Tabernan. Garagardoak eta kafeak jartzen zen dituen. Bai, jarrita edane, bai. Egia zen. Hazen nolako zerbitzaria. Zure kajak orduan ez dekin nolakoak izango ziren. Eskaxeak, bai. Baina garai hartan, Fox Tabernan lan egiten nuen, pixkate unibertsitateko gaztuak eta... Sosak ateratzeko. Bai, sosak ateratzeko. Eta beti izan naiz txisteak eta bar kontatzeko zalea, ez? Nere atxitxa zenak, atxitxa Joanek pixkate bere umorea utzi zidan erentzian, eta ark irratira eta abar ditzen zuen txisteak kontatuz, eta abar, eta niri ere zaletasun hori pasa zidan. Nian ibiltzen nintzen barran, garagardoak eta kafeak atera, eta txisteak kontatuz, eta abar, eta urretxun bizi zen Irlandar batek, Makreiek, iaia... Garagardo izena du. Bai, garagardo izena dauka, eta Irlandar ipotx baten tamaina, egia esan, eta umorea ere, bai. Ark esan zidan behin, berak egiten zuen stand-upa, berak importatu zuen urretxura, stand-up formatua, ez, humorezko komedia formatu hori, eta bera aritzen zen, tabernetan eta abar, stand-upa egiten, eta behin esan zidan zergatik ez nuen berarekin, behin hortxe, Fox Tabernan bertan, horre montatzen genuen tarimatxo batean, berekin batera stand-upa probatzen, zergatik ez nuen hori egiten. Nik ezetz esaten ez dakidanez, esan nion baietz. Eta batean ikusi nuen nire burua, igande batean, Fox Tabernan stand-up egiten berarekin batera. Lehendabiziko bakarrizketa. Lehendabizikoa aldiz, hortxe Fox Tabernan. Jon Plaza lehendabizikoa taberna batean. Hobeto barraren albo honetan edo zerbitzari lan egiten? Ez. Adibidez, nere anaia ere aritzen da, zerbitzari lanetan, eta ni baina askoz hobea. Xabier? Askoz, Xabier, ni baina askoz jaioagoa da hortan. Askotan Madril aldean edo Sevillan lanean genbiltzanean taula, igual hango zerbitzariek bazera ematen, hemengoek baino martxa pixka bat motelagoa. Eta nik beti esate, Jesus, Xabierrek ja barra osoa aten dituzun. Baina ni baina askoz hobea. Eta nik konturatu nintzen, nire tokia barraren bestaldean zegoela. Eta horrela, lehenengo bakarrizketa hortxe, Fox Tabernan egin nuen, eta urrengo astean nire burua aurkitu nuen Zaldibarko gaztetxean Makreirekin batera bigarren bakarrizketa bat egiten. Zure ibilbidea orduan Fox Tabernan hasi zen? Hori da. Bueno, gero telebistara etorri zinen, salto egin zen nun. Telebistakoan nola sortu zen? Kuskuseroak gogoratzen dut, 2003an. Bai, horrelako bakarrizketa batean pertsona batek ikusi ninduen, eta iruditu zitzaion perfila betetzen nuela kuskuseroak kamara ezkutuko programarako. Eta abentura hortan ere sartu nintzen, ez? Gogoratzen naiz oso ondo pasatzen nuela kamara ezkutuko bromak egiten. Egoera divertigarriak, arraroak eta baita konprometituak ere bizi izan nituela, ez, programa horretan, ze azken finean, badakigu denok nola funtzionatzen duten kamara ezkutuko bromek, ez, askotan biktimak ez daki broma egiten ari gatzaizkiola, eta segun ze biktima eta segun ze egoera, sortu daitezke horre... Bakizu, abentura izaten da, ez? Baina, pantaila handian daukagu, begiratu, oantxe bertan momentu... Ze gaztetxu! Artza itxakurra. Begira, oie ziren kamara izkutuak, kuskuseroetan egiten zenituen zera. Baina, orain beste gauza... Hau, entzun, badaukagu audioa. Barritas de Jarraitu.
frutas y verduras pascualek bat, A ver, gruaz, atzondo. Finlandian, Championsa. Oaindik jendeak gogoratzen du. Bueno, nik ere gogoratzen ditut. Jendeak gogoratzen du eta badauzkat Barrez lagunak. lehertzen Ez que, zineten. zaila da, ez? Alkain eta zeu, Bai, bideo ikustea barrerik egin gabe, ez? Baina oraindikan lagun batzuk esaten didate, bajoia daukatenean eta bar, bideo hause jartzen dutela, gaina hause, jarri dira zuen hau, Xabierren urte betetzearen bideoa, barre egiteko, ez? Lehen aritu gara hontaz izketan, makillaje gelan eta bar, ze ikusten duzu, horrendik banaukan prozesu bat, banaukan karakterizazio bat egin beharra. Eta esan nien, honek ez zaukan bat ere sekreturik, ez? Zian, horixe, izen nolabait graziosoak, ez? Pixkate solteros kontra casadoseko ligatako izenak. Baina zuen arteko kimika horrek funtzionatzen zuen. Angelek ez zituela ikusten emaitzak grabatzen hasten ginen arte. Nik ezkutatu egiten izkion, eta orduan noski, ikusten zituen eta barrez lertzen zen. Bueno, trukua horretan. Datza. Eta gero S eta Z aldatzea, eta listo. Championsak ez zaukan beste ezer. Angel Alkainekin gustura egin zenuen lan, Plaza Ola, jende askorekin egin duzu lan. Baina, eta hau, telebistan, horrelako elkarrizketetan arrisku bat izaten da, beti elkarrizketatuari esaten dio, zuk maite duzun edo zuretzat bereziena den lankide bat, eta batzuetan ez dute guk pentsatzen duguna esaten. Baina nik uste du Plaza Olak, Plaza Ola, jende askorekin egin duzu lan, baina... Baina, holan aukeratzekotan, lankide bat, aukeratu beharko bazen oso berezia delako, nor? Antonio Resines, dudarik gabe. Ai, zein nolako. Ez dut da nondik antzatzen, egia da, badagoela norbait, ez, zeinarekin, beste edozeinekin, baina proiektu gehiagotan hartu dudan parte, ia beste edozeinekin, baina denbora gehiago pasadu dana, eta etorkizunean ere, laster baditu dana, proiektu gehiago berarekin, niretzate maisua da, laguna da, eta bera da, Aitziber Garmendia. Bideotxo grabatu dio. Ikusi. A ber, bideoa. Jon Plaza Ola. Sobrevalorauta dau. Punto. Hau norbaitek esan behartzen. Ez que da, zein do, vale? Aktore hona da, monologista hona da, zuzendari gioilari hona da, lankide hona da, laun hona da, sukaldari hona da, baina ze, hortaz aparte ze gehiago indo. Zerrez? Ya está. Jode, tío. Oain beste obra bat, beste funtzio berri bat, Aitziber Garmendiakin, ya está bien. Pesaos, jode. Izitz, broma, lala, broma, bromita, ni. Polit, bukatu esaldi hau. Eske. Eske. Ara. Hori esaten dio elkarri beti. Eske, ara. Baina zuen arteko gauza bat da, ez nuen ulertzen. Eske. Orduan zer erantzun behar da? Ara. A ber, publikoarekin hori egin dezakegun. A ber, berak eske, eta zuek, ara. Vale, venga. Eske. Oso ondo, txalo batzuentza. Ez geneukan prestatuta, ez geneukan prestatuta. Bueno, egia zan nire zuzendariak beste gauza bat prestatuta zeukan, baina hori ez, hau ez. Esan dituen gauza guztietatik nik uste dut, Aitziberri, nire faceta horietatik edo gehiena gustatzen zaiona da sukaldariarena. Hori, bai. Sukaldari hona zarela. Bueno, zehozer egiten dugu. Hori artxibotan ez zaita gertu. Claro, gure sekretutxo dalako. Jo konta, hori adagoeneko hemen gaudela. Ez, baina gaina, Aitziberrek Aitziberrek eta biok asko gozatzen dugu jaten. Eta Aitziber oso jatun hona da, eta azkenean hainbeste denbora elkarrekin jiratan, entxeguetan, ez dakize, Baskari eta Fari asko partekatu ditugu, eta noski batzutan tokatzen zitzaidan niri ere. Eta zer egiten zure platarrik bereziena, edo zuk prestatzen duzun honena zein da? Hombre, ez que ez ditut ditenolak gauza oso berezi... Patata tortilla erra iten dut, hori bai. Zauru? Bai. Kupularekin edo kupularik gabe? Kin edo gabe, segun zeinen aurren nahon, bai. Gaur indet bat, atxalden, azkena, bai. Ekarri behartzen du ba? Egia da, baina etxekontzako zan nuata. Bueno, orduan bai. Aitziberri gehien gustatzen zaion platera, zuk egiten diozuna?
a ber, aitzi berri, hola, eske izirri deneti uste zaio. Baina gustatzen zaiona da ni ikustea tigreak jaten. Tigreak, mejillon tigreak jaten. Tigreak. Bai, nola jaten dituzu? Ez tetuzten ezerre. Baina nola jaten nola jaten dituten nola da? Lehenengo pixka kutsarillakin taula. Fino. Hori fin, baina nola konfiantza badago gero ja hartzen dira. Eta uste jut garbi eta dizdiratxu egia zan eta... Parkatu nola egin duzu hori nola egin duzu? A ber. Eta hortxe garbi. Zergatik egiten duzu efarre? Azkoitiarra hauek, gaiztua. Berri zebetetzeko mon. Tutunplatz. Tutunplatz zer da? Izena esan nahi duzu haitzi? Tutunplatz da, pixka bat txisteak errematatzerako orduan, batzutan bateriarekin laguntzen zaio. Tutun... Nik esaten nuena. Redakzioan eztabaida handia zen eta nik hori esaten nuen. Erdo dago, pixkat ez, rebate hori sortzea edo jendeak pixkat bere buruari galdetzea, zergatik izango da, o zer, gero, bakarrizketan bertan azaltzen dut baita ere, baina hori da. Ez, baina hori da, ez, tutun platz. Pixkat aprotxatuz plax hori kendu eta platz jarri, nina izelako bakarrizketa egiten duena eta aurrera. Bueno, dagoeneko Euskal Herrian bizizara, Euskal Herrian egiten duzu lan, naiz eta Euskal Herritik kanpo, ja dagoeneko ospea, fama, ezaguna zara batez ere Alia Bajo seriaren gatik. Baina orain Euskal Herrian. Bai, eta gainera astutan aukan hori, pixka bat ez, bueno, Alia Bajok haingo gorjo zuela, eta bueno, ezagun egin ginela baita ere proiektu horregatik. Pixka bat astutan aukan, esan edut, udan Kadizen ego naiz, Sanlukarren ego naiz. Ai, Sanluka. Eta, ostra, batean konturatu nintzen berriz ere, ez, Euskal Herrian ez zaita inbeste gertatzen, jendeak ezagutzen hau narren edo, bueno, ez dakit, ez zaita inbeste etortzen, eta Kadizen berriz ere nabaritu nuen ze boom izan zen, ez, Alia Bajokoa. Eta egia esan, bueno, ondo pasatu nuen baita ere, ez? Baina bai, oain Euskal Herrian nabil, eta arrazoi oso sendo batengatik, ez? Izena du, arrazoiak. Teo izena dauka, urte terdi betetzera doa urrengo astean, eta bueno, Eta begitezen nolako arpegia jarri zaioan. Bai. Ikusi duzu ezen nolako arpegia... Esan berriro, Teo. Teo. Gure Teo txikia. Txalo bat, zemearen zat! Hori da hemen egoteko arrazoia, ez? Hori da. Bai. Badakit eskaintzak izan dituzula lan egiteko Euskal Herritik kanpo. Baita ere. Ezeskorik esan duzut? Ezeskorik esan dut eta baiezkoak ere bai. Ze egia da, bueno, ezezkoa esan behar izan nuenean, oraindik oso goiz zela iruditu zitzaidan, ze Teo bazen horrelako 4 hilabeteko bolatxo txiki bat, eta egia esaten baldin badizut oso gogorra egin zitzaidan baita ere ezezko hori ematea. Zeti? Arrazoi sendo bat naukan, alde batetik, eta argi naukan hemen egon nahi nuela, eta Teoren evoluzioaren testigu izan nahi nuela, eta gainera, orain, perspektibarekin ikusita ikusten dut ondo egin nuela, ez? Ez zirelako bateragarriak. Baina bai, gure lanbideak hori badauka, batzutan ez, zu, baina hartu orain aldezun guztia, ez dakigu bihar egongo ote den, ez den egongo, eta azkenen buruari bueltak ematen dizkiozu. Baina niri Teoren jaiotzak adibidez, niri behintzat, lehentasun guztiak hankaz gora jarri dizkit, aldatu dizkit, eta argi eta garbi daukat orain bera dagoela lehenengo, eta gero beste guztia. Orain, irailean adibidez, Jaen inguruan ibilinez, gainera, beldurrezko film bat egiten, eta egia da, joan garela, edo joan naizela, hobeto esan da, ikusi dugulako etxean, betetzen zituela baita ere, pixka bat, baldintza batzuk, pixka bat denok ondo egoteko moduan. Orain, baita ere, familia gara, familiari begiratu behar zaio, eta pixka bat denon onurari ere, bai. Aldatu zara. Jode, ez dakit nork esan zuen, famatu batek, Estatu Espainiarreko famatu batek esan zen, uste, Rafa Nadal izan zela gainera, esate zuena, berari aitatasunak etziola bizitza aldatu. Eta, wow, nik egitzatzen dut, ostras, niri guztiz aldatu dit, ez? Guztiz aldatu dit, onerako. Ez dute ezer mitifikatu nahi, ez da desmitifikatu ere. Badaude momentuak ikusten dudanan ere burua gainezka egiten, ikusten dudanan ere burua esaten nik ontako ez dut balillo,
Baina gero badaude beste momentu batzuk pentsatzen dudana bizitzan gertatu zaidan gauzarik hoberenetakoa dela, noski. Umorea hitz egin behar dugu. Umorea, Jon Plazolarentzat ere tresna bat izan da, nolabait ere bizitzak ematen dituen drama batzuk pixka bat arintzeko. Dago, pixka bat, moske horpegiarekin pentsatzen. Claudio Kea zer galdetzen didan? Nik galdera baino eskaera bat izango da. Imaginatu. Sheffield. Entzun ondo. Jon Plazaola joan zan Sheffieldera. Sheffield ez dakit non dagoen. Inglaterran? Inglaterra. Bai. Bere lagun bat bizitatzera. Bai. Kontau, denbora askorik ez daukagu, baina oso ondo kontauko duzu. Bai, Zer gertatu zen? Anekdota askorako eman dezake, baina motz-motzean kontatuko dut. Sheffieldera joan nintzen lagun bat bisitatzera. Azkeneko gauean, erabaki genuen, parranda bat egitea. Nik goizean autobusa hartu behar nuen Londresera. Londresetikan, hegazkina, Bilbora eta gero Bilbotik etxera. Bale, orduan, esan duen parranda egingo dugu, gero autobusean eta hegazkinean lo egingo dut. Parrandan utzi nituen nire lagunak, esan nien ordu erdi barru ateratzen da, edo ordu bete barru ateratzen da nire autobusa, joan barra daukat. Etxera joan nintzenean, batean ikusi nuen nire gelako lehioa irikita zegoela. Etxe ingelesa, bi pixu, gelako lehioa irikita zegoela. Sartu nintzen atetik, lehioa irikita, bueno, ez dakit. Eta igo nituen eskilarak, moketazko eskilarak, Ingalaterra, eta iriki nuen atea, iriki nahi izan nuen, baina itxita zegoen. Zer raroa, zeatik handago hau barrutik itxita. Nola sartuko naiz nire gelara? Esan, bueno, irikita dago, kanpotik, orduan tuberia batetik, igo nintzen, bigarren pixura, sartu nintzen, eta batean konturatu nintzen, motxila hortzen aukala prestatuta, baina nik garai hartan eramaten nuen horrelako bandolera bat, larruzko bandolera bat, falta zitzaidala. Bandolera horretan zeuden autobuseko bileteak eta kartera, baina ez gauza gehiagirik. Nortasunagiria eta abar, gainean aramatzan, eta telefono mugikorra ere bai. Orduan, esan nuen, wow, zer egiten dut orain, banoa autobus geltokira eta txoferari esango diot, beste bilete batzuk erosiko ditut edo esango diote, ikusten zu hor utxik dauen eserleko hori, nerea da. Esan beharra da hori bai, eta nola azkar ni joan, parandatik etxerako bidean erasotu ninduten. Bai, join ziaten, bitipok, atzetik join ziaten, eta nik, nola, ingelesa oso ondo menperatzen dudan, bapatean jeikit ezenen what happened. What happened. Eta bapatean tipo batek, ulertu nionez behintzat, esan zidan, orain dela 2 aste edo, beren eskalagunarekin liatu nintzela, eta ez dakize, eta bapatean, horrela esan nien, esplikatu alizan nien, ez nik aste bete baino ez nela bala Sheffielden, entzuteko nire ingelesa, ez nintzela bertakoa, eta bueno, konbentzitu nitun, oso gaizki pasatu nun, pum. Gero, parrara, tuberian gora, hartu, autobus geltokira. Ez zidaten autobusan sartzen utzi, eta joan ginen tren geltokira, hortik ez dakit, 2 ordu terdira edo, ateatzen zen tren baten bileteak erosi eta tren horri itxoitera. Hala ere, iristen nintzen hegazkinera, momentuz. Orduan hortxe tren geltokian negola, eta ja ez dakit, trena iristeko 5 minutu edo falta zirela, bapatean, konturatu nintzen, ze aize sartzen da hemendik, eta konturatu nintzen praketan naukala horrelako kriston zazpia, baina irikirikitan euskala praka, esan, klaro, tuberiaten gora joan izenean, praka utzi dut, eta nez konturatu ere egin. Eta esan, eskerrak, Londresera joan da, praka batzuk erosi ditudan, eta horiek jantziko ditut. Orduan hauek bota zaborretara eta beste praka jantzi nituen. Minutu bat falta zen trena iristeko, esan hon, bueno, bileteak, bileteak, eta beste prakatan nauzkan, basuera botan dituen, beste praka horietan nauzkan. Zorionez, joan nintzen zaborretara, rekuperatu nituen prakak, rekuperatu nituen bileteak, bota nituen prakak berriro, eta sartzu nintzen trenean. Trenean, 4 ordu nauzkan Londresera lo egiteko lasai, baina ja etzidan usten guzti horrek lo egiten ere. Joan nintzen horrela, Mr. Binek egiten zuen bezala, horrela jarrita, 4 ordu trenean, iritsi nintzen estanztedea, jarri nintzen bileteak eta hartu nitun, lehiatilan, Ryanairreko lehiatilan bileteak hartu nitun, jo nintzen komunera eta paja bat egin nuen. Eta hori horrela xera. Bukatu! Eta hori horrela xera. Bale, azkoitea txalo baina.
unexpected finish, badakit, baina unexpected finish izan dela, baina bai. Eta jazta, Abioi hartu zenuen, egalde hartu zenuen, eta heldu zinen. Ja, lasai, ustuztuta, eta ondo. Hau, egin behar genuen. Hone redoble bat, Redoble bat, bueno, ez zaitez joan, benetan. Nola, baina kontauta gero, no, jungo naiz. Ez emetik ja.